Abesbatzez jakin edo ez jakin, abesbatza musika ulertu ala ez. Hau entzutean ez alduzue, ondo egindako lanaren eta kalitatearen zantzurik usainik hartzen. KUP taldea da. 2003ko udaberri hartan loratu zen ahots taldea. Loratu eta ihartzeko itxurarik ez duena. Sorreratik, sarien, errekonozimenduaren eta erronka berrien urratsetan joanean dabilena. Musikan eta abesbatzen zuzendaritzan esperientzia dun zuzendaria du KUP taldeak buru. Gabriel Baltes musikeneko abesbatza zuzendaritzako irakasle da gaur egun, eta zuzendaritzan esperientzia dun musikaria. Hasieratik Gabriel Baltesen zuzendaritzapean, helburu oso jakin bat zuen 16 laguneko talde hark sorreratan. Tolosako abesbatzen nazioarteko lehiaketara aurkeztu eta lan duin bat egitea. Eta baita lortu ere. Eta izan zen lehenengo lehiaketa bat KUP taldeantzat, ez? Bueno, eta Gabrielentzat ere lehenengo lehiaketa izan zen, sekuletzan izan lehiaketa batean. Eta, bueno, erronka handi bat, etxean ginalako, ez? Eta, bueno, gero egindako paperarekin ere konforme, ez? Bazkenen folklore saian lortu genuen 3. sari bat, eta polifonian 4. geratu ginen, ez? Baina, bueno, maila altuko urte bat izan zen, eta, bueno, ez, entzute genitun kritika gauziak ere, onak izan zian, ez? Taldearen soinua oso ona zala, ez? Europa mailako talde bat ematen gendula. Bi 2009an Mariborren izan ginen, Esloveniako lehiaketa bada, Tolosa mailako lehiaketa bat, eta Europako zirkuito horren barruan dagoen lehiaketa. Eta hemen Tolosa baina askoz programa exigenteagoa da, lan gehiago eraman behar dituzu ez, fase desberdinak dituelako lehiaketak, eta gure sorpresarako irabazi egin gendun ez. Orduan izan zen ja taldearentzat ere ez, bazakin nolabait ere indar hori emate dizu ez, aurrera jarraitzeko eta lanean jarraitzeko. Musikalki hasieratik ikusi zen ganorazko zeo zer izango zala, eta gero pertsonalki oso gustora jendeakin eta hasieratik oso gustora. La particularité du chœur, c'est qu'il a été créé par des élèves, de mes élèves, à l'école Musicani. Quelques-uns de mes élèves du cours de direction de chœur m'ont demandé si j'accepterais de diriger un chœur qu'ils rassembleraient. Et j'ai dit oui. J'ai dit oui, de toute manière c'est plus intéressant de diriger un chœur que de passer une soirée à l'hôtel. Daukan garrantzia Gabrielek KUP taldean. Azken finean Gabriel gabe KUP talde ez litzakelako izango ez.
Nolabait ere da ez, abesbatza munduan traiektoria handiko pertsona bat, bere Frantzian ez. Eta hori, musikenera etorri zen irakasle moduan, eta, azken finean, lan egiteko beste modu bat ez. Beste exigentzia batekin, dena detailera, eta gure lan egiteko modu ere hoixe da ez. Azkenean, hilabetean behin elkartzen geha, nolabait ere bakoitzak bakarki etxetik ja dena landuta, orduan Gabriel jartzen da aurrean, eta ja ez, musika bakarri dijoa. Kupena bestea nahiko diferentea da beste talde batzuekin konparatuta. Azteko lan egiteko modua, ez teko zer ikusirik. Kupene batzen gara 2 astean behin edo batzutan hilabetean behin, eta goten gara bai egun osoa edo batzutan asteburu osoan lanean, nahiko intensiboa da, eta beste talde batzutan izaten dira astean 2 irritan edo 3 batzutan. Alde hortatik ja desberdina da. Gero guk nahiko denborak gutxian montatzen dugu lan, egiten dugu lan nahiko handia. Montatzen dugu sobran harin. Urtengo proiektu bezala Tours daukagu. Tourseko nazioarteko lehiaketa eta justu bihar hasiko dena ez. Ostirala larunbata igandea eta hemen ere repertorio zabala damagu ez. Azken finean 18 obrak kingoaz, 3 sailetan parte hartuko dugu, ahots nasiko taldean, programa librean eta errenazimentuan. Orduan exigentzia handiko programa bat daramagu. C'est un programme très compliqué parce que le règlement est très compliqué, le règlement du concours. Il nous oblige à chanter des œuvres de toutes les époques, aussi bien de la musique romantique, de la musique sacrée, de la musique profane. Et donc c'était un programme difficile à concevoir. Et nous n'avons pas eu beaucoup d'occasion de le chanter. Nous sommes très heureux de pouvoir, on dit en français, le rôder un peu aujourd'hui ici. À Tours, cette année, il y a des chœurs de très haut niveau. Donc, notre objectif, c'est de chanter le mieux possible, c'est-à-dire sans faire d'erreur par rapport à ce que j'ai demandé, à ce qu'ils ont pu faire jusqu'à aujourd'hui. Et après, on verra bien. Gabrielek esaten duna ez. Goazela musika ondo egitera, eta gero ikusiko da zer gertatzen den ez, gainontzeko taldeak zer egiten duten, eta gu behintzat disfrutatzea, ahalik eta ondoen pasatzea ez, eta musika hone eginez. Oparirik honena irabaztea, klaru da. Ze ganera pasan urtean egon ginen, Eslovenian egon ginen, eta hor beste talde batekin empatatuta lehenengo postuan geratu ginen, eta, klaru da, irabaztea. Disfrutatu iten dugu, abesbatza batean abesten, eta zerro beto ez. Lagun kuadrilla izan, aurrean daukazun zuzendari ere, maila goreneko zuzendari bat izan, eta hori ez. Abesbatza musika hau, nolabait ere, maila goren hortan
egin ahal izatea, ez? Turseko nazioarteko lehiaketan murgilduta izango zareten honetan, Euskal Herritik mezu bat. Disfrutatu abesten eta zorte on.